Hona hemen Euskal Herriko plazetan oso gutxitan ikusten den beste herri kirol bat. Ingudea du izena. Saio hauetan erabiltzen den tresnak berak ere ingudea du izena. Ingudea forjan erabiltzen den burdinezko gauza hau da. Kirolariek beren lehiaketarako erabat moldatu dute eta honelako forma erakusten du. Alboetan bik irten ditu, eskuleku modura jarriak. Pisu guztia erdian dauka, gehienetan 4 kilo luzea izaten da. 4 kilo luzeen alde baten erdian itsatsita puntatxo bat dauka. Ingudeak oroar 20 kilo pisatzen ditu. Ikus dezagun orain jokua egiteko gertatu behar den tramankulua. Tramankulu honek 2 xafla karatu tutu bati itsatsita eta zuaitz enbor bat izaten ditu. Tutuak bata bestearen barruan sartuta prestatzen dira. Hau eginda, oinarrizko xaflaren gainean zuaitz enborra jartzen da. Egur zati honek ez du 30 zentimetro baino gehiago edukiko behetik gora. Guzti hau prest dagoenean, ingudea enborraren gainean jarri eta kirolariak bere lekua hartzen du sabai azpian. Sabaia kirolariaren buru gainetik 20 zentimetrotara jartzen da. Hau eginda prest dago guztia jokuari egiteko. Jokuaren xedea zera litzateke. Denbora jakin batean ingudearen puntatxoaz sabaiarena egiten duen xafla nork gehiagotan jo. Kontutan izan puntatxo horrek beheko enborra ukitu behar duela, altxaldi bakoitza hasi aurretik.